Netzat, Zanbuia izan zen EAko poesia egunei eta hori antolatzen dutenei omenaldi bat. Eta niretzat Zanbuia izan zen izugarrizko esperientzia antzerki eksperimentu izugarrian parte hartzea. Eta niretzat Zanbuia izan zen, askatasunean sortzeko aukera eder bat lagun artean. EAko poesia egunen ekimenez, metro kuadroka sormen laborategiak 14 sortzaile elkartu zuen astebetez EAN. Guztiak kolektiboaren proiektuetan inoiz lan egindakoak, baina era berean bakoitza bere nortasun, imaginario eta pasioekin. Elkarlanean oinarritutako prozesu bat abiatu zuten astebetez, eta egun horietako emaitzarekin antzeslana osatu zuten. Zanbuia izeneko emanaldia. Zanbuia emanaldia behin bakarrik egin zen, EAko kale eta txokoetan, 2018ko uztailaren 17an. Non hasten da amaiera bat. Non amaitu hasiera bat. Zer gertatuko litzateke amaiera oro zerbaiten hasiera balitz. Eta hasiera oro amaiera bat. Historia erabaki bat da. Eta memoria ez da soilik norberarena. Pertsona bat hiltzen denean, bere oroitzapenek ihes egiten dute. Beste norbaitengan gorpuzteko. Oroitzapen batzuek ez dute desagertu nahi. Isilean geratutako oroitzapenek. Justizia eske irauten dutenek. Itxasuana, kurioso izan zen, itxasotik atea, itxasora itzuli, horre hontzan, hasieran egin genituen improvisakete eta horietan, askotan erabili izan ateatze hori itxasotik, ez dakit, de repente esan, errepikatze genuen irudi bat, lantalde diferentiek, behin kabuzitzen gabe zerra. Baina badaka, azkenean, basaka nola, historia bueltatu itea herrira eta berriro bere tokira bueltatzea, edo, ez dakit, bero bakoitzak, baina badaka itxasotik etortzeak badaka ze kartzeu itxasuak, ze herri honta eta zer ematen du herri hontatik, ez dakit, gero bakoitzak bere. Gero ura oso presente zagoan obra osoan, eta lehendik ere, kontzeptua bueltak ematen dendu ginean ere, ura zagoan leku guztitan. Erreka super importantea da, herrian. Herria banatzen du da, eta... Nik uste du, simbolismo bat badokala. Baina bai izan gaina egan pentsatzen jartzen zera, eta eske itxasoa baina oso berezia da, ez? Noraino atzeratzen den herri bat ematen du, eta gerturatzen denean herrira ematen du herria tapatu behar dula, ez? Gutzako, nik uste dut irudi hori batzun buruan, klaro zegoela juna aurretik. Osea, zerbait gertatu behartzula itxaso barruan, hori nik uste klaro genula. Binen ez eta batzuen buruan egon, besteetan atea intzan nahi gabe jakin gabe. Claro, hori da, bai, zenean dena... Noiz bait, sentitzen dut hau esatea. Hemen gauden guztiok, hilik egongo gara. Iritsiko lagune bat, auskalo noiz urte askoa du, espero ezagun. Zeinean, hemen gaudenen arteko gazteena ere, hiltzorian egongo du. Ordurako beste guztiok hilik egongo gara. Hauxe da, orain eta hemen gauden guztiok, elkarrekin gure bizitzetan biziko dugun momentu bakarra.
elkarrekin. Ez da besterik egongo. Bueno, proposamena etorri zen, zanbuia egiteko proposamena etorri zen EAko poesia egunak antolatzen duen jendearen aldetik, ez? Urte askotan hartu dugu parte EAko poesia egunetan, individualki eta metro kuadroka bezala ere. Eta, bueno, beraien proposamen konkretu bat izan duzan, pixkat urte hortan landu nahi zutenaren arabera, ikusten zuten metro kuadrokak zehozerrekin hor egon behar zula, ez, eta hola iritsi zitzaigun. Gero bazen olako bukaera bat izango ote zan, azken urte izango ote zan, eta orduan nahi zuen pixkat, aurretik egin genuen ere beste lan kolektibo bat arrasto desente hola gutzizuna, munduan beste edo, eta hortikan bukaera emateko edo proposatu zitzaigun astebete zan egon, herrian bertan eta zerbait aurkeztia. Eta hasieratik argi zagoen beste jende parte hartuko genuela edo hori zuen ideia bat izan zen? Gozada da EAko poesia gunetan beti zehatzen dutela, ez? Proposamena egiten dizute eta gero kriston askatasuna ematen dizute. Orduan esan ziguten, nahi dugu zuek izatea eta zuek zerbait egitea, baina ez ziguten jarri inongo mugarik. Muga bakarra zen, astebete egongo zehazte hemen, eta prestatu behar dezute lan bat. Eta nik uste metro kuadroka bezala ez, bidali genula e-mailak, metro kuadrokan urte guzti hauetan parte hartu duen jende guztiai. Eta kontatu ginen, hasieran nik uste gehiago ez, eta azkenean gero batzuk lan kontuagatik eta hola ezin ahal izan zuten, baina ez zen ginen azkenean. Amala ez? Igual kontatu bertxu. Zein animatzea astebetez, libreki sortzea, ean, udaran, jende guztia esago, guai, eta gero ezagutze geha, danok ezagutze geha, batzuk elkarrekin ezin joan nire lan egin, baina gertukoa geha eta ezagutze du bestian lana, eta ederra izan zen horretatik. Niretzako, kristo sorpresa. Nire lehenengo aldia da, metro kuadrokak. Niretzako, kristo. Nik uste frontoiko murala edo marrazki, azkenean zen argazki moduko bat, itxasotik agertzen den familia horren argazki moduko bat, ez? Familia edo herritarroiena argazki bat. Nik uste dut hola daukala zentzua. Ni gustatzen zait margoak daukan indarra zuzenean, eta uste dut ez bagenun desagertarazi, ez zuela edukizun simbolismoa, eta nik uste representatzen zula, ez? Gauzen efimerotasuna edo zer gelditzen da, ze azkenean ere urarekin borratzen zen, baina ez da guztiz gelditzen, baina pertsonak hor jarraitzen dute, edo ez. Memoria gelditzen da, zatitxo da. Nik uste hola izan bertzula. Bai, basean ere idea hori basean ez, ze gelditzea jaialdi honetatik, edo zer gelditzea, ze arrastua bazan zerbait zeona demora guztian, ez? Nik uste eta irian hor.
Herrikan historia desente zeuden, eta horitako bat zen zuekin zenuna Ama Virginiana bazaben irudi bat, halako leiho baten azaltzen da Ama Virginia, eta gero da beste pertsonai bat betik admirazio moduan, Ama Virginia atera da. Ama Virginia ditze jo, Bueno. ez da Ama Virginia. Zaten, pertsonaia arraro bat gorriz jantzita, olako beso batzukin guretzako oso garbi. Bai, Ama Virginia zen, bai. Erlijioa representatzen zuna, edo ez, pixkat, porque herrian... Bai, eskerriak bi eliza ditu, eta oso historia kuriosoa daukate horrekin. Claro, eta gero hor dago pertsonei... Adoratzezuna edo zan pixkat herriko xelebria. Hori da. Bai. Gero, bueno, zen gehiago... Leiuan agertzen zian hiru ez lau. Lau lehio. Emakume eta bekaldian gizonezkoak, ez? Pixkat representatzen zula itxasoruntz, gizonezkoak itxasoruntz juten dianean lanera. Eta, emakumeak pixkat nola gelditzen dian herrian, ez? Eta egiten dian herrian kargu. Eta... Gizonak dantzan. Hori da... Itxaso, baita ere juna horretik. Gero zauen, aurrea lehenago pertsonai bat buruz bera zubian, parrez, eta behan palarekin zuloa egiten. Uretan. Bai, izango balitz heriotzaren representazioa, baina, bueno, Heriotza, zuloare, bai. Baita, bai. Eta bestiarena. Errekako gero ez, emakume horiek bakarrik gelditzen dianean herri horretan, nola hartzen duten herria ez pixkat, eta emakumeen indarroi edo erakutsi nazun ez pixkat. Bai, festa, gizona joan dira, emakumeak festan gelditzen dira, eta zuta maite goian zaudete soinua egiten. Izugarria izan zen, hori regadera bada. Regadera batekin. Bai, Zanboian atzean dauna, azkenian badago mezu bat, ez hain argia dala poetikoagoa, ez? Irudiak berak esaten duena, zelako ze mugimendu dauden, zein da espazioa, ze gertatzen ari den momentu horretan, binean zerbait abstraktoagoa da. Eta agian gero ere oierren hitzak edo denon artean sortu ziren hitzak hor bada ja esplizituagoa ez, mezua edo beraiek kontatutako hori hor hitzekin edo adierazteko eta... Bai, nik uste dut alare igual ez, taldean gauden bakoitzantzako ere bai igual Zanboia oso gauza ezberdina izan dela ez, eta horrek iten dula ere bai transmisioi ez, izatea oso gauza ezberdina jende guztiantzako. Ze azkenean igual gaude batzuk ean parte hartu dugula urtero ikusle bezala edo sortzaile bezala, beste batzuntzako zen igual lehenbiziko aldia eara juten ziala, beste batzuk hartu dute parte beste modu batian ez. Eta gutzako omenaldi modukoa da zen ez, lehenmoan komentatzen genula ez. Gutzako baizan poesia egun horiei eta horre atzean lanean egondean jende guzti horrentzako eta herriantzako omenaldi moduko bat. Ze beti tratatu gaituzte oso ondo. Bai, nik uste lujo bat izan dela beti poesia egun eta gurbiltzia. Eta nik uste horren atzean dabela, niretzako elementu pila bat, elkartzeianak, eta gero urtikan bakoitzai geldituko zaio zerbait, ez? Osea, batzuk igual geldituko irudi edo irudi poetikoekin, nik uste antolatzaileak gehiago konektatu zure igual historiakin edo ea herriko parte izan da beste zerbaitekin, emakumeekin, herriko emakumeekin eta haien historiaekin, eta igual lehenengo aldizea hurbildu zionak beste zerbaitekin konektatuko zuen. Nik uste eta azkenean bazeudela euskarri pila bat, bai testu aldetik, pixkat lurra ematen zionak asuntua, irudi aldetik, mugimendu aldetik, eta hor, azkenean bakoitzak ditu bere bidaia eta
bultzak. Guk ez dugu hil nahi. Baina hilko garela jakingo ez bagenu, ez genuke telebistarik itzaliko, ez genuke drogarik hartuko edo droga guztiak hartuko. Ez genuke txortan egingo azkeneko aldia balitz bezala edo lehenengo aldia balitz bezala edo 52.000. Aldia balitz bezala. Ez genuke manifestaziorik antolatuko. Ez genuke eako poesiagunik biziko. Heriotza, ulertzen ez dugun itsaso bat da. Horregatik egiten dugu oihu, zanbuia. Nik esango nuke, metro kuadroka bezala, zanbuia izan da fenomeno bat. Uste dut lan honi esker jende askok ezagutzen ez gehindunak ezagutu gaitula. Ze atxikimendu asko egon hau eta gero. Eta uste metro kuadrokantzat izan dela, rekonozimendu moduko bat, ze urte pilo bat darama metro kuadrokak lanean. Eta ez dakit, heldutasun batetik begiratzea bezala jendeak uste dut izan dela artistikoki. Da bideo viral. Eske kriston suertea izan da ere, bideo hau grabatu ahal izatea, ez? Zure lagunak ez, hor azkeneko momentuan abixatu eta nik uste dut, ez dakitola. Jende pila batera iritsi da, nire eman kuadrillakoei iritsi zitzaien, nire eman askoetzekin, bidoia hemen zaudela, ezakizte. Azkenean, egia da jende pila bat zegoela egun hortan, eta nik uste ez ginala konstiente egunean bertan zenbat jende zegoen. Ze gerora jende asko, ez dute ginean, ikusi genuen oso ondo. Nire baian nintzen, ikusi nuen oso ondo, eta ez dezu jende guztia dut zegoen, eta ez, bai zen pixka sentzazioa jende asko zegoela, ez, batez ere bukaera aldea ikustezan jende asko zegoela, baina... Ni pixka galditu nintzen, bukatuta zaude, beste ez da batien, ez da, baina jaso nitu, iritsi zitzaizkiten bi sentsazio edo, batetik unkituta, batez ere antolatzaileak eta, batez ere unkituta, eta bestetik, igual jende bat hurbildu zana, eta igual etzekin az espero, claro. Sorpresa, baina sorpresa honea, ez? Ez dakit, nik uste bi ze horiek hain jaso nitula denbora guztian, ez?
unkituta, jende bat unkituta, eta beste bat, harridura edo sorpresa positibo bat bezala, deskubrimentu positibo bat bezala. Eta hori ederra da, beti da ederra zerbait, berezia, eman dezuna seinalez. Eta sentzazioa zerbait bakarra zala, como único. Baina bai, antzerkiataz beti esate dugu, edo zerbait momentuan gertatzena, baina inoiz baino gehiago sentitu nun zala zerbait bakarra. Eta hor ginenak bizi ginula esperientzi bat bakarra, ez? Eta berezia, eta bai, horre efimerotasuna, ja ez da gehiago, ez? Esaten egin ginana, ikuskizunean bertan ere, gero zan, eta polita, oso sentsazio polita edarra. Zanbuia... azkenean, nahi ekarri didana da... Oain arte ni normalian musikariekin egin dut lan, eta, egia da baita poesiarekin ere lan egin dudala, baina musika eszenara edo antzerki edo obra batera eramatera, hori niretzako oso berria izan da, hori lehenengo. Eta gero bestetik, hainbeste jende lan elkarrekin egitea. Niretzako hori izan zen, harrigarria, eta gainera oso erresa izan zen. Eske hori da kuriosoena. Ontziran, noizean behin alako, Binon, beste jende eta hain errez, ze batzutan 2 pertsona gaude sortzen elkarrekin. Eta kriston debatiak eta diskusioak aten dira, eta ez doa aurrera, eta 15 pertsona eta oso errez. Egia da, zuek lehendikan elkarrekin inezutela lan, ez dutela zuen artean lan egiten, noiz gelditu, noiz ari geran buklean, noiz ari geran... Eta niretzako hori izan da, kriston ikasketa. Niretzako adibidez askatasuna, kriston askatasuna, badakasulako astebete jende mota ezberdin pila batekin zerbait egiteko, azkenean baldin bazaude eta baldin badaude 4 aktore edo 5 aktore edo 6 aktore edo 7 aktore, azkenean bideratuko toki batetik, baina baldin badago musikaria, gero dago elementu ezberdin asko sortzeak eta askatasunez, inongo limiterik edo muge gabe hori plazer bada, askatasun bat. Eta gero konfiantza, kriston konfiantza, kristonatak, ez behan inongo zalantzaik. Kasu, konfiantza daun jende hortan, porque esatezu eskamen daun jendea... Konfiantza osua eta baitik denbora guztian, ez? Bai handi batekin danok, nik uste horrek emateula kriston indarra, ez? Taldean bai handi batekin jutia denbora guztian, gana errestegu, eta gero beti ongoia, ez? Zailtasunak, hemen atazkia daka bai aman, hori berdeu. Baina saltatzea eta bai, eta horrek erakuste dugu askotan, ez dakit, jende askokin ere, gauzak fluido eta eder eta zein lehizkela eta hori Eske oso fluido, Gero udara, bainito bat, zerrezita bat, Gero lagun artian, eske egia da. Eta askatasunez eta lasaitasunez eta konfianza. Paro jengo dugu, ez? Zer, bainito bat... Baina lan pila egin Pare gutxi ondu zean, Pare gutxi, egia esan, pare gutxi. Baina, bueno. Iten genuen, goiz-goizetikan, bazkadi turnoa zeinekin. Eske hori da, ez da bakarrik sortzen zaudela. Zaude, bazkaria prestatzen pertsonaiekin, bazkaltzen, afaltzen, gehi lo egiten etxe berdinean, saltzen, bi etxetan gauden, baina asko ginelako, baina... ez dakit. Netzako, igual, hola ez dakit, ez berdina du izan du da, hainbeste jendekin lan egitea. Osain metro kuadroka bezala gehiotan parte hartuan akan lan kolektiboan, eta uste dut kolektibotasun hortan lan itia hori igual ez ditela hainbeste harritu, baina bai hainbesten artean, ez?
eta batez ere astebeten, esatezula ez zerrengatik txispa bat, ez zerbait gertatu daiteke, zerbait ezakizen, netzako, eta gero netzako izan du da lujo bat, osea, benetan, oaindikan jende bat egotea, eakoak bezala, osea, olako proposamen bat itia, eta opari bat, osea, sortzaile batentzako izan da opari bat, osea, mezenazgo bat da, ze azkenean esate dizute, benga, daukazute loiteko tokia, daukazute bazkaria, afaria, bale, zuek egin behar zute, baina ez. Eta bakarrik pentsatu behar zute sortzea. Eta hori, gaur egun daukagun abiaduran, ezinezkoa. Atekarri, kaiarrixa, zurtzilo jente, moskixa, aitxandi, ezutoki, lapatxak, salbarri, bixerreka, ieko itxasertzeko arrokek, dagoeneko ez dauden herritarrek oroitzapenak gordeko balituzte bezala. Jendeak misterio aire batekin ahoskatuko ditu leku izenok. Geoparrak ere.